Oian eta Victor. Eguzki sistema. Zer da eguzki sistema? Eguzki sistema da eguzki eta haren inguruan biraka ari diren astroak. Eguzki sistemako astroak hauek dira: planetak, planeta nanoak eta gorputz txikiak. Planetak esfera formako astroak dira. Eguzkiaren inguruan biraka ari dira. Orbita izeneko ibilbide zirkularra egiten. Planetak bi multzotan banatzen dira. Kanpoko planetak eguzkitik urrunago daude. Handiagoak dira eta gas izaerak dute. Hauek dira Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno. Barneko planetak eguzkitik gertuen daudenak dira. Hauek dira Merkurio, Artesarra, Lurra eta Marte. Planeta asko satelite izeneko astro txikiago batzuk dituzte. Lurraren satelitea iragia da. Jupiter aldiz 60 baino gehiago ditu. Eguzki sistemako gorputz txikiak kometak eta asteroideak dira eta milaka daude. Planeta nanoak. Eguzkiaren inguruan biraka ari diren esfera formako gorputz txikiak dira. Adibidez, Pluton. Asteroideak eguzki inguruan biraka ari diren forma irregularreko gorputz txikiak dira. Bi lekuetan daude, asteroideen gerrikoan eta Kuiperren gerrikoan. Kometak eguzkiaren inguruan biraka ari diren astro izoztuak dira eta oso orbita eliptikoak dute. Eguzkira hurbiltzean isats distiratsu bat izaten dute. Ezagunena Jaiei izenekoa da. Batzuetan asteroide edo kometa batek talka egiten du planeta baten kontra. Handia bada ondorio larria izan daiteke. Zientzialariek horrela uste zuten desagertu zirela dinosauroak. Hautsa lehen edo arearen moduko gorputz txikiak lurrera iristen. Han izar uxoak sortzen dira. Oso txikiak izaten badira, desintegratzen dira atmosferan. Txikiak ez direnean ergabe iristen dira batzuetan atmosferara. Haiei meteorito esaten zaie. Unibertsoa. Izarra. Gas esferek karagarriak dira. Haien barruan energia kantitate asko dute. Lurretik gertuen dagoen izarra eguzkia da. Izarrak propietate hauek dituzte. Kolorea, urdina, zuria, horia, laranja edo gorria izan daiteke. Izarraren temperaturaren araberakoa da. Tamaina. Izar batzuk besteak baino handiagoak dira. Argitasuna. Igortzen duen energia kantitatea da. Distira. Lurretik hautematen den energia da. Lurrerainoko distantziaren eta argitasunaren araberakoa da. Konstelazioak. Konstelazio bat ortziaren eskualde batean elkarrengandik gertu ikusten diren izarren multzoa da. Antzinaroan animali mitologikoak egiten dituzten izarrekin. Mundua biraka ari denez, konstelazio batzuk ezkutatzen eta agertzen dira. Galaxia. Milioika izarren multzoak dira, baina gasak eta harri zatiak ere daude. Hiribil formakoak, eliptikoak eta irregularrak izan daitezke. Beste galaxiak oso urrun daude eta bakarrik ikus daiteke teleskopio batekin. Eguzki sistema esne bidea izeneko hiribil formako galaxian dago. Eguzki sistema erdigunetik oso urrun dago. Espazioa esploratzen. Lehen satelite artifiziala. 1950 urtean Amerikako Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak
espazioa esploratu nahi zuten eta satelite artifiziala bidali zuten horretarako. Satelite artifiziala lurraren inguruan biraka ari den espaziontzia da. Satelitea eramateko koheteak erabiltzen dira. Tripulazioa hegaldia. Satelite artifizial espazioara bidali eta gero, pertsona bat espaziora bidaltzea eta lurrera etortzea zen hurrengo erronka. Yuri Gagarin izan zen lehen astronauta etorkizuna lurra kanpotik, 1961 Ilargiaren konkista. 1969ko uztailaren 20an, milioika pertsona ikusi zuten telebistan nola eman zuen lehen pauso astronauta ilargian. Guztira, 12 astronauta ibili ziren ilargi gainean. 1969 eta 1972 bitartean. Espazioaren esplorazioa gaur egun. Gaur egun arrunta da espaziora bidaiak egitea. Koheteak erabiltzen dira oraindik, baina beste makina batzuk asmatu dira, argazkin modukoa, transbordadore espaziala. Tripulazio gabeko espazio sondak bidali dituzte espaziora txoko guztiak esploratzeko. Hartzen duten informazioa lurrera bidaltzen dute. Espazioa errazago esploratzeko estazio batzuk jarri dituzte orbitan. Estazioetan jendea bizi galdu hilabete batzuetan. Hore teknologiako satelite artifizialak meteorologiaren jarraipena telebista transmisioa egiten dituzte. Teleskopioen bidez eta beste tresna batzuen bidez unibertsoa esploratzen dugu. Espazioan tripulatu bat bidaltzen martera da hurrengo erronka. Urte asko beharko dira, baina ia bidali dituzte tripulazio gabeko zenbait misio. Jupiter, eguzki sistemako 5. planeta da, handiena da, kanpoko planeta bat da, gasezko planeta bat da, batez ere hidrogenoz osatuta dago. Bere izena Jupiter erromatar jainkoagatik dator.